Bueno, gaude gaur hemen, hori, kirol kudeaketako hitzarmena blokeatuta dagoela. Eskatzen dugu hori gutxienez KPIa eta bueno, beste gauza baino, importantena KPIa erosteko ahalmenaz galtzeko. Bestaldetik, sektore publikoko langileek bizi dutela baldintzen gainbehera eta behin-behinekotasuna salatzeko protesta egin du goiz honetan ELAK Bilbon eta Iruñan. Gainera, Euskal Herriko alderdiei eta instituzioei leporatu die Madrilen esku uzten dituztela langileen lan baldintzak. Igor Eizagirre, ELA sindikatuko gizalan saileko idazkari nagusia. Eskuduntza hemen bermatu behar dela. Sektore publikoko langile publikoen lan baldintzak eta enplegua hemen erabaki behar direla. Eta gure alderdi politiko eta erakunden esku dagoela hori lortzea. Eta hori lortuta gure aldarrikapenak argia dira. Zein dira gure aldarrikapenak? 2023ako pobretze prozesu hau gelditu behar da. Eta horretarako 2022ko IPCa bermatu behar da. Eta enpleguan behin-behinekotasuna 106ra jaisteko kontsolidazio prozesuak bultzatu behar dira. Eusko Jaurlaritzak Arabako Errioxako upategi batzuek sormarka propioa sortzeko egitasmoari emandako bultzadak bete-betean jo du EAJ eta PSren arteko harremanetan, bereziki Arabako Aldundian, sozialistentzat akats larria da eta ardura gabekeria bat. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gaizalatuta berriz, Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak 6 milioi euroko diru laguntza deialdi bat onartu zuen pasaden astean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako komunikabidentzat eta bertan lan egiten duten hedabidentzat, horien sostengu ekonomikoan eta desinformazioaren aurkako borrokan laguntzeko, bai eta publiko orokorraren alfabetatze mediatikoan laguntzeko ere. Deialdia prentsa idatziari eta eguneroko hedabide digital, irrati eta telebistan handiei zuzendutakoa da. Eta handi hitz horretan, sartzen diren hedabidez galdezka horrela mintzatu zeu gaur gurean Jasone Agirre, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Aurten 6 milioi izango diez, igez 5 milioi izen ziren. Igez hor diru laguntza horren barruen bakarri sartu ziren komunikabide handizek eta euskarazko komunikabide guztizek kanpoen geratu ziren. Aurten, nino dekretu ezin izen dut ikusi, baina antza denez euskarazko komunikabide barruen sartutu egongo die. Bada modu bat onartzeko, Jaurlaritzako onartzeko, igez inzan banaketa edo ezala justu izen. Milioi bat gehiago da. 120 gehiago. Ze diru helduko da euskarazko komunikabidetara hori da goin galdera, ez? Nafarroara bueltan Larragako eskolan ereduko ikasgela bat eskatu du guraso talde batek eskaera egina diote Nafarroako gobernuari, baina ez dute erantzunik jaso. 15garrena izan nahi dute 2015ean euskararen legea aldatu eta Nafarroako eremu misto eta ez euskalduneko eskola publikoetan eredua eskaintzeko aukera zabaldu zutenetik 14 izan dira euskarazko lerroa jarri duten herriak, Mendigorria izan zen azkena iaz. Orain Larragako guraso talde batek eskaera zuzena egin dio Hezkuntza Departamentuari ireki dezala ereduko lerro bat herriko San Miguel eskola publikoan 2023-2024ko ikasturterako. Atzo egin zuten agerraldia ikastetxearen atarian eredua nahi duten familiez gain sortzen elkarteko eta hizkuntza eskubideen behatokiko ordezkariek hartu zuten bertan hitza gainera. Agurne Gaubeka entzun jarraian behatokiko zuzendaria. Bere garaian ere Jimeno jaunak horrela adierazi zuen eta da eskaria egin behar dela, ez? Egun Larragan B eta ereduak eskaintzen dira eta familia hauek eta faia aldera joan behar dute ereduan ikasi nahi badute eta bestela badago herrian bertan eskola bat, beraien etxeak ondoan daude, baina ezingo dute euskara ikasi edo ereduan ikasi, murgiltze ereduan ikasi momentu honetan, ez? Beraz, beraiek eskatzen dutena da, instantzia orokorra hauen bidez,
eskolan bertan geratu nahi dutela, herriko ikastetxean geratu nahi dutela, eta baina noski ez diotela muzin egin nahi D-ereduan ikasteari. Alarma gorria piztu du Ipar Euskal Herriko AEKak urgentzia ekonomikoan daudela adierazi dute eta adierazi ere egiturak irauten duela AEKako langileek prekaritatean lan egiten dutelako. Prentsaurreko masioa egin dute gaur goizean AEKako langileek Baionan bizi duten egoera azaldu eta erakunde publikoei babesa eskatzeko. Kontua da, beraiek kutsak dituztela, beraiek EIEPek jasotzen duen dirua, gero hori berbanatua da Ipar Euskal Herriko egituretan, eta orduan ez dute diru gehigarririk hor, eta hori da gure hor pareta baten kontra gira, zeren gu defizitarioa izanen gira hemendik aintzinera, eta hor baliabideak behar ditugu, erran bezala guk doakotasuna aldarrikatzen dugu, eta hortarako instituzio publikoen aldetik diru laguntzak behar ditugu, beraz gure kasuan peri diru gehiago eskatuko genioke. Bularreko minbiziaren nazioarteko eguna da gaurkoa, hotxe emakumei gehien atzematen zaien tumorarena. Euskal Autonomia Erkidegoan esaterako 1750 pertsonek pairatzen dute gaitz hau. Izan ere, bularreko minbizia da tumore gaizto ohikoena esan bezala eta hilkortasun handiena duena Euskal emakumeen artean. Miren Bilbao, Asama, minbiziaren aurkako elkartearen presidentea. Biziraupen txikia duten bularreko minbizi metastasiko horretan ikertzaile lanetan, berrikuntza lanetan, eta gero bularreko emakumea, bularreko minbizia duten emakumeen inpaktu soziala gutxiatzen. Eta asteazkeneko lehiagoburuekin bukatzeko kultur arlotik Dazjaz jaialdiak 5 kontzertu eskainiko ditu Gasteizen aste honetan. Nerea García lankideak esango digu zeintzuk diren. Dazjaz jaialdiak urriaren 19-tik 23-ra 9. edizioa antolatu du. Arratsaldero zenbait kontzertu eskainiko dituzte Vital Fundazioaren kulturunean. Arratsaldeko 8etan hain zuzen ere. Sarrerak eta abonuak eskuragarri daude Musikaze webgunean. Lerroburuak horrela heldu diezaiegun eguneko argazkiari. Oliver Beran Frantziako ministro eta bozera maiaren hitzetan asteazken honetan urriaren 19an Emmanuel Macronen gobernuak Frantziako konstituzioaren 49.3 artikulua baliatuko du aurrekontuen proiektuaren lehen zatia aurrera ateratzeko. Grebaguna izan zen atzo Ipar Euskal Herrian eta Frantzian sindikatuen deialdiekin bat eginez, berrinek lansarien igoera galdegin zuten eta baita grebarako eskubidea defendatu ere. Bada arratsalderako aipatu aldarrietan eragina izango duen iragarpena egin zuen gobernu frantsesak. Hala energia konpainia pribatu biren arteko soldaten inguruko liskarrisa hasi zena, denboran irauteko eta erradikalizatzeko aukera duen gizarte gatazka baterantz evoluzionatu du. Maite Ubidia kazetariak iritzi dio gurean gaiari. Berak ez da bateko gehiengoa Asamblea Nazionalean, behartuta dago elkarrizketaren bidez adostasunetara iristeko, baina ematen du beste zirrikitu bat bilatu nahi dula. Kalean piztu dalako injustiziaren sentimendu oso zabala. Findegietan abiatu zen grebak erakutsi du handik haratago edo sektore horren haratago badagola ezin egon bat ikusten dalako krisi honetan hainbat enpresek ondasuna pilatu dituztelako. Gobernu frantsesetik espainolera argindarraren bonu sozialaren laguntzak 60-tik 65 handituko ditu Espainiak kontsumitzaile zaurgarrien kasuan eta 60-tik 80 oso zaurgarrien kasuan. Horrez gain argindar fakturan 40% deskontua izango dute urtean 28.000 eurotik berako irabaziak dituzten familiek. Gainera tarifa arautu berri bat sortuko du galdara komunitarioan duten etxeetan eta haren bidez faktura 40% merkatuko dela kalkulatu du. Elektrizitate autokontsumoa bultzatzeko neurriak ere hartu ditu Sánchez gobernuak. Sortze eta kontsumo puntuen arteko gehienezko distantzia 500 metrotik kilometro batera handitu duten eta 500 kilowattetik beheko instalazioek ez dute aurretiko baimenik beharko. Pero lo que sí deben tener claros nuestros ciudadanos es que no estamos, o mejor dicho, nos estamos preparando para todas las eventualidades y que ellos pueden estar tranquilos. No se van a adoptar medidas drásticas, no va a haber
apagones, ni racionamientos, ni ninguna de esas escenas apocalípticas que pronostican los creadores de bulos. A ningún hogar español le va a faltar energía para iluminarse, para calentarse y para cocinar este invierno. Energiaren prezio altue kontsumitzaileen duten eraginarintzeko neurriak aipatuta, hauen onarpenak ekarriko duen onuraz galdetu diogu Eguerdiko magazinean Inigo Aduriz kazetariari entzun. Gobernutik esaten digutena da, etxeko lanak ondo egin direla, ez bakarrik estatuan, baita Europar Batasunean ere, 3.000 milioiko plan bat edo neurriak onartu zituen atzo ministroen kontseiluak, eta deigarriena da, edo nabarmena dena da, hori deskontuak igoko direla. Eta lerroburuetan aipatu bezala, Nafarroako gobernuak eta alduguk 2023ko aurrekontuetarako akordioa itxi dute bart, eta gaur onartu dute 5 milioi euroko zenbatekoarekin. Datorren 2023rako gastu muga bi oinarritzen dela azaldu dute. Batetik laguntza sozialak indartzeko apustua eta bestetik Europak bideratzen duen eredu produktibo eta demografikoa eraldatzeko ahalegina. Estamos hablando de unas cuentas generales expansivas que se van a centrar en mantener el estado de bienestar, proteger a la ciudadanía, especialmente a los colectivos más vulnerables y al tejido productivo. Ahora empieza el habitual proceso para que pueda convertirse en proyecto y previsiblemente el próximo viernes 4 de noviembre, fecha en que la intención de este gobierno es entregarlo al Parlamento de Navarra, al Legislativo, para que comience su tramitación. Euskal Autonomia Erkidegoko kontuei erreparatuta ordea, Euskal Herria Bilduko Legebiltzarreko bozeramaile Maialen Iriartek goiz honetan azaldu du Eusko Jaurlaritza ez dagoela prest aurrekontuen aurreproiektua onartu baino lehen negoziatzen hasteko. Hala ere, testuinguru sozioekonomikoak eskatuta, zerbitzu publikoen kalitatea hobetzeko neurriak eta beste fiskalitate bat lortzen saiatuko dela adierazi du. Iruditzen zaigu, borondatea handirik ez dagoela. Guk, desde luego, beste erabatera ulertzen ditugu herri akordioak, eta herri akordioak ulertzen ditugu, hain zuzen ere lehen esan dizuedan bezala, negoziaketa, elkarrizketa, eman eta jaso eta eman akordioak lortzeko bide bat eginaz. Herri akordio bat ez da gobernuak bere programa ekartzea eta oposizioak babestea, askotan aipatu izan dudan adesioa. Herri akordio batek guztiok mugitzea eskatzen du eta guztion artean onura handiagoak lortzea. Gaizaldatuta berriz ekonomia arloko beste gai batzuei helduta, honek Euskal Emakume Pentsionen plataformak 5. asanblada nazionala egin du. Bertan joan den ikasturteko balantzea egitearekin batera, datozen urratsak ere zehaztu dituzte. Honekaren aguruz, bizitzaren garestitzaren aurrean 1.200 euroko gutxieneko pentsioa exigitzea funtsezkoa da. Honeka Euskal Emakume Pentsionen plataformak 5. asanblada nazionala egin du. Bertan, joan den ikasturteko balantzea egitearekin batera, datozen urratsak ere zehaztu dituzte. Bada, honekren ustez, bizitzaren garestitzaren aurrean 1.200 euroko gutxieneko pentsioa exigitzea funtsezkoa da. Naizik eta gizon batzuk ere izan pentsio oso txikiak, emakumeak oraindik okerrago gaude, orduan hori. Eta hori rebindikatzen dugu, klaro, 1.080 izaten dugu guztientzat, baina guk ja desfasatuta dago kopuru hori. Hainbeste igotzen ari dazkenek urte hauetan bizitza, ja reklamatzen guk, honeka bezala eskatzen dugu 1.200 mundu guztientzako. Bestela ezin duzu bukatu hilabetea, diru gutxiokin.
Hego Euskal Herrian 1.000 eurotik berako pentsioa duten 225.000 pertsona daude, eta horretatik 10-8 emakumeak dira gainera. Honeka plataforma 2018an sortu zen, izan ere emakumeen pentsioa gizonezkoena baino askoz ere txikiagoa izateak, emakume asko bultzatu ditu pobrezian bizitzera. Bizitza osoan egindako lana askotan ordenutako lana izan da ere, kotizaziorik gabekoa da eta ondorioz eskubiderik gabekoa. Beste kasu batzuetan ez dute soldatarik jaso egindako lanagatik. Bada, Euskal emakume pentsiodunen eskubideak defendatzeko erditu zuten honeka, bukaerako urteetan ere duintasunez bizitzea aldarrikatzeko. Dena dela gauza asko dugu borrokatzeko eta lanean jarraitzeko. Hor jarraitu behar du kingo, eskubideen alde eta bizitza duina. Nik uste dut gizarte honetan lan asko indugu bat eta beste de manera askotan, eta gero bukaerako urteak ere izan behar duzu bizitza duin bat, izan. Ez kalitatez bizitzeko aukera bat. Zuk nahi duzun bezala, lasai egoteko eta hori. Goiz honetan berriz, sektore publikoko langileek bizi duten lan baldintzen gainbehera eta behin-behinekotasuna salatzeko protesta egin duela sindikatuak Bilbon eta Iruñean, bada Bilboko gizakatean izan da, Aiara Durreta kazetaria adi. Hego Euskal Herriko langile publikoen lan baldintzen okertzea salatzeko eta kontsolidazioa eskatzeko protesta egin du ELA sindikatuak Bilbon. Zehazki, EAJaren eta EH Bilduren egoitzen artean gizakatea egin du sindikatuak eta ondoren manifestazioa. Horrez gain, Iruñean ere kalera atera dira eta Nafarroako gobernuaren atarian elkarretaratzea egin du Euskal sindikatuak. Izan ere, ELAk eskatu die Euskal Herriko alderdiei arduraz jokatzeko eta langile publikoen baldintzan Madrilen esku utzi beharrean euren eskumenak berriro berreskuratzeko deia egin du sindikatuak. Eta ekitaldi honekin gure alderdi politikoak eta gure erakundeen inkoherentzia argi azaleratu nahi dugu. Ezin da alde batetik esan herri honetako zerbitzu publikoak indartu behar direla eta bestetik kobertura ematea soldata almenan, eroste almenan 120ko erosalmenaren galera eta 10 langiletik 4 behin-behineko egotea. Hau da, enpleguan, azken urte luzeetan, gure eskumena, enpleguaren inguruan, borrokatu ordez, Madrili ematen zaio eskumena. Hau da, gaur Madrilek erabakitzen du, zenbat irakasle behar ditugu gure eskoletan, zenbat zelari edo erizain behar ditugu gure ospitaletan. Aldiz Lerroburetan aipatu legez greba mugagabean dira kirol instalazioetako langile nafarrak. Bueno, gaude gaur hemen, hori, kirol kudeaketako hitzarmena blokeatuta dagoela. Eskatzen dugu hori gutxienez KPIa eta bueno, beste gauza baino, importantena KPIa erosteko ahalmenaz galtzeko eta hori patronalak greba aurkeztu genuenean, aurrengo egunean esan zigun ez dutela 3,5-etik mugituko. Orduan, ez dugu beste biderik ikusten. Por nuestro convenio que tiene que ser digno y propio de la situación que este país y los trabajadores. Langile asko dira emakumeak, langile asko dira gazteak eta gehien bat dira jornada partzialekin, ez dute eguneko hori, orduak lan egiten orduan, azkenean gutxi kobratzen dute, eta orduan, azkenean, gaizki daude langileak. Y sin concierto. Si quieren vernos, que se asomen. ¿Cuánta positividad? ¿Cuánto optimismo? ¿Cuánto sí? Sí, que digamos que sí fuertemente. ¡Sí! Por eso estamos hoy aquí, por muchas otras razones. Estamos, ¿vale? Para ellos...
Lan gatazkez Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmena negoziatzen ari dira patronala eta ELALAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak. Gaur 12etan abiatu da 14. negoziazio maila, abenduan hasi zituzten elkarrizketak, baina ez dute adostasunik lortu, sindikatuek gainera patronalaren blokeoa salatu dute. Azken honek, joan den astean 4,5% soldata igoera proposatu arren, sindikatuen ustez proposamen horrek ez du bermatzen sektoreko langileen erosalmena. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Guk esaten duguna da oso urrutik gaudela, ze negoziazioa blokeatuta dago. Osea, esan dezakeguna da negoziazioa oraindik ez dela hasi FEBEMen jarreragatik. Gure jarrera argia da, baditugu gainea 3 egun greba, 3 egun konbokatuta. Hortaz, negoziatzen jarraituko dugu, baina borrokarekin ere, hortaz ikusi beharko dugu, hurrengo pausoak eta nolakoa diren. Grebak bertan bera usteko edukiak egon behar dira mahai gainean, eta gaur ez daude. Patronala jarri zuena izan zen soldata proposamen bat, zein gure ustetan oso urrun dagoen nahi duguna. Gu nahi duguna da KPI goerak urte bakoitzean. Bati bat eskubideak, langile guztien, metaleko langileon eskubideak eguneratzea. Baina bai gehituko neban, iaz, pasan urtean, ere adostuta zegoen aurreko hitzarmenetik igoera batzuk, eta ez daude taularik ere, zer judizializatuta dago egoera hura. Eta azpiegiture iso, hautsak arrotu ditu azken aldian abiadura handiko trenak, oraindik zehazteke baitago Euskal Herrikoaren eta Nafarroako abiadura handiko trenaren lotunean, alere badirudi Bernardo Ziriza Lurralde Kohesiorako Kontseilariak argi duela Udane Arbeo. Bernardo Ziriza Lurralde Kohesiorako Kontseilariak argi utzi du HTaren loturaren inguruko apustua zein den, bera apustua zein den, alegia Euskalia eta Nafarroko HT lotuko dituen konexioa Gasteizik egitea nahi duela adierazi du, eta hori hala Nafarroko gobernuaren jarrera finkatu du afera honen aurrean. Besteak beste aukerarik merkeena delako. Dena den, oraindik erabakia behin betikoa ez da, izan ere azterketak egin behar dituzte, hala ere esan bezala Zirizak bere apustua zinen adierazi du, jasangarriena dela ziurtatu du berak, izan ere ezkiotik egin beharko balitzateke, Aralarko mendiak zulatu beharko lituzkete, 20 kilometroko tunelak eginez. Dena den, Nafarrako zenbait alderdik, ezkioko aukeraren alde egin dute, besteak beste Navarra sumak edo eta geroa baik. Une honetan, ezkioko estazioaren aurrean aurkitzen gara, hemen atzean ikusi dezakezue, ez dago mugimendu handirik, oraindik obra guztiz amaitzeke daude, baina horretarako gutxi faltako litzatekela esan dezakegu. Bestalde, testuinguru honetan Espainiako Ministerioarekin azken bilera iraian egin zen, Nafarrako gobernua Raquel Sánchez garraio ministroarekin bertaratu zen eta bildu zen, eta bertan zehaztu zen edo eta erabaki zen Altsasuko zatiarekin, hau da, Gasteiz eta Iruña lotuko dituen zatiarekin aurrerantz jarraitza. Horrek badirudi Gasteizko apustuaren alde egin dutela edo eta hori lehenesten dutela eta ezkeoko lotunea edo eta aukera baztertzen dutela. Van a hacer también estudios y trabajos para ver cómo es la funcionalidad de la conexión con la I vasca en las dos alternativas y se van a acometer trabajos geotécnicos e hidrogeológicos complementarios para la alternativa de Ezkio. Un proyecto de esta magnitud estratégica debe llevarse a cabo con todas las garantías y con todas las certezas técnicas. De lo contrario, pues no estaríamos en disposición de adoptar una decisión ni responsable ni posibilista. Eta osasun arloko gaiei erreparatuta, esan dugu Bularreko minbizaren nazioarteko eguna da gaurkoa, eta Gasteizko Hamaikako lantaldeak Miren Bilbao Asama minbizaren aurkako elkarteko presidentarekin aztertu du gaitzaren egungo panorama. Bularreko minbizia emakumeetan diagnostikatutako minbizien 130 da. Aurten minbiziaren aurkako elkarteak estimatzen duenez,
EAEn 1730 bularreko minbizi kasu berri detektatu dira. Araban 252 izan dira, Bizkaian berriz 928 eta Gipuzkoan 559. Bularreko minbizi guztien 85% aurre egiten dio gaixotasunari, baina desberdintasunak daude bularreko minbiziaren motaren arabera. Bularreko minbizi metastasikoaren bizi iraupena 125%koa da 5 urtera. Eta hau, 185 hortatik oso urrunda. Zenbatekoa da urtean detektatzen diren bularreko metastasikoak guztienetako 5% dira bularreko minbizi metastasikoak. Ikerkuntza eta berrikuntzak dira gaitz honen erantzunak, eta haiei esker gaur egungo bizi iraupena 185%koa da. Minbiziaren aurkako elkartea da minbiziak gehien eragiten duen erakunde sozial eta pribatua. 525 proiektu ditu zabalik eta bizi iraupen txikiko minbiziak eta bularreko minbizi metastasikoa dira euren lehentasunak. Gizarteak kontzientziatuta dago elkartearen iritziz. Osasun saileko detekzio programak duen harrera onak erakusten du. Euskadiko emakumeen artean, urtean zer egiten diren programen hartzaileen emakumeen, biztanleriaren 80%ak egiten ditu frogak. Tasa oso altua da. Eta hor ikusi ezakegu sensazio edo hausnarketa horren ondorioa. Eta gaixotasunaz gain, beste zenbait arazo izaten dituzte minbizi hau pairatzen duten pertsonek. 134ak lana galtzen du, eta 70%an soldata gutxituta ikusita. Eta 15%ko emakumeak egoera ahulean daude, nerabilitateko egoera batean. Beraz, elkarteak dioenez, gaur egungo egoerak erakusten digu aurrera pauso eman direla, baina egiteke dagoela oraindik. Gizartearlokoak ala kulturarlora salto bidaia luzea egiten ari da Ainhoa, izan ere Argentinara iritsi berri da. Bertan aurkeztute Black Beltza bi Ainhoa filma eta 2 estreinaldi izango dituan, bata Buenos Airesen eta bestea Rosarion. Zinemetan ordea urriaren 20tik aurrera eskainiko da. Marko Ostedin lankidea Buenos Aires, Argentinatik. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? ¿Holandeses? ¿Ah, sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Yo empiezo a pensar en la segunda película. Enseguida tenía en mente volver otra vez a estar con el mismo equipo de trabajo. Entonces a volver a contar con ellos, ¿no? Hubo un hecho luctuoso también en este momento, que es la muerte de mi hermano, y es un revulsivo para que yo vaya a hacer esta película para que se convierta en una misión, el intentar conseguir contar esta historia, la historia de Ainhoa, pero que a la vez también es nuestra historia. Somos soñadores, ¿no? Y pecamos a veces de ingenuos, pero también eso nos hace caminar, ¿no? Nos hace también más fuertes, nos hace volver a levantarnos. Muchas veces, como decía el poeta Pessoa, tenemos que aprender a hacer de cada caída un paso de danza. Y eso es lo que hacemos nosotros al final, ¿no? Seguir bailando como los gigantes de San Fermín, porque si no bailan están muertos. They killed my mother. They made my father disappear. I went there looking for the truth. Eta asteazkeneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Jasone Agirre Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideari lehentxeago eginiko elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu ikusentzunezko legeak izpide, eta honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaurrutzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Aurkezten dizuet nere terapia. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez diren jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Batut askilaino eta ekaitz nere barrura begira.
Ez dakit beti nabilen gara izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Jasone Agirre, EH Bilduren legebiltzarkidea, eguerdion ongi etorri. Eguerdion da, eskerrik asko. Krisi testu inguruan murgilduta dago aktualitatea eta hedabideak ere testu inguru horren parte gara, saia egiten ari da, ez da garaiotan desinformazioari aurre egitea, zerbitzu publiko duin bate eskaintzea, eta egunotan testu inguru horretan ere jakin dugu Eusko Jaurlaritzak 6 milioi emango dituela hedabide handiontzako laguntza gisa. Nola ikusten duzu auzia? Aurten 6 milioi izango diez, igez 5 milioi izen ziren. Igez hor diru laguntza horren barruen bakarri sartu ziren komunikabide handizek eta euskarazko komunikabide guztizek kanpoen geratu ziren. Aurten, nino dekretu ezin izen dut ikusi, baina antza denez euskarazko komunikabide barruen sartutu egongo die. Bada modu bat onartzeko, Jaurlaritzak onartzeko, igez inzan banaketa edo ezala justu izen. Milioi bat gehiago da, 120 gehiago. Ze diru helduko da euskarazko komunikabidetara hori da, oin galdera, ez? Igez 5 milioi horrek beste batzuentzat izen ziren danak, oin ez dakit susmuedeket beste milioi hori izango dela euskarazko eta komunikabide digitalentzako bai. Igez metafora bat erabilina ben, eta esan aben, komunikabide horren neurrireiniko jantzi dotore bazala eta beste gainontzeko komunikabideek narrutzik itxizila. Aurten, lehenengo dekretu begitu ikusi inbiko da, baina susmuedeket izango dela bebai jantzize batzuentzako eta zuontzako bikinitxo bat edo bikinitanga bat, ez? Horrekin ez talibiko zuez deko zuzan gaztu danak. Gero ja, herri ordezkari bezala eta esker independentistako ordezkari bezala, aztertu behar dugu, ez? Ikusi kontrolatu behar dugu, zetara bideratzen dan diru publikoe. Eta igez guken ginen azterketi eta ikusten zen, diru hori ezala, exigentzia bako diru bazala, diru publiko emoten jakien komunikabide horrei esate baterako, ez dakit euskarazko albiste gehiago sartzeko konpromiso barik, edo ez dakit euren berrikuntzarako erabiltzeko exigentzia barik, diru hori izan, euren gastuentzako eta modu gordinen esan da, bideragarrizek ez dizan komunikabide batzuk laguntzeko, hau da, gabonetako paga estra ordaintzeko. Zilegi da, baina diru publikue ez dakit horretarako, ez dut uste horretarako bideratu berdanik. Gero bestetik, komunikabide horren artien zelan banatzen da diru, ez? Irizmena da erabiltzen den irizpidea, zelan neurtzen da audientzia, ez? Esan digun, gaur egun dauen tresna bakarra da ziez, eta ziez da inkesta bat, eta inkesta horren barruan esate baterako ez diez hartzen euskarazko edabideek euren osotasunien. Ez deku audientzia neurtzeko gure sistema propio horik, ez? Hori gero diru banaketa hori modu justuen eiteko. Beraz, kautela guztiekin, zuhurtzia guztizia ikusten dugu dekretu hau, eta kopuruei begitu ezkero, esate baterako ez, 6 milioi horre diez diru laguntzetan joango dienak. Euskarazko komunikabideek euren osotasunien, 78 komunikabide diez, euren osotasunien 7,7 milioi jasotzen izen dabiez urtien. Orduen, uste dute, argi dauela hor, desoreka galanta dauela. Eta baino, dekretu honek modu baten aitortzen dau, desoreka hori egon dela, baina ez dut uste desoreka horri konponbiderik emongo dutzenik dekretu honek. Beraz, zera esango zenuke Euskal Hedabideok behar bezala zainduta gaude?
Parkatu? Euskal edabideok, Euskal Herri mailako edabideok behar bezala zainduta gaude? Ba, ez dut uste behar bezala zaindute dausenik euskarazko komunikabideek. Eta hau herri ordezkari bezala dinot. Zein da gure helburue komunikabideekin? Herri bezala dekusen helburuekin bat dator hemen komunikabideekin dauen politika estrategikoa da? Hemen ikusten da dirurik gehien jasoten dabien komunikabideek, eta ez da bakarri diru, hau da diru laguntza berezi bat, baina komunikabide handizek batipat jasotzen dabie dirue publizitate instituzionalaren bidez. Zelan banatzen da publizitate hori? Euskarazko edabideek jasotzen duzue publizitate instituzionalek? Edabide handi horrek laguntzen dabie euskal komunikazio esparru bat sortzeko, sendotzeko? Ez. Kontrara, komunikabide horrek ez dabi euskara bultzatzen, komunikabide horrek dekien erreferentzialitate marko hori espainola da, kasu gaizenetan, eta horrek ez dau laguntzen guk nazio edo herri bezala bihar dugun euskarazko edo euskal komunikazio esparru bat sortzen. Eta Joseba Sarrionandia haitetuko temen, berak esaten dau gu ez garela nazio bat, ez dekuleko euskal komunikazio esparrurik. Ez dugu komunikazio esparru bat, gu geu identifikaute sentiduko garena, gu geu hori garatzen lagunduko dabena, eta gu geu hori barik ez deko zentzunik ezer. Edabidetatik hezkuntzara ere egingo dugu salto, Eusko Legebiltzarrean urte politiko honetan dagoen erronka nagusienetako bat delako, hezkuntza lege hori aurrera ateratzearena. Euskarak zintoki izango du lege honetan? Nik uste dut eukingo dau, gure aldetik behintzet, eta holan dau sinatute adostutako oinarrizetan eukingo dau, berai dagokion lekue. Gogoratu bihar da, ondino akordio bat dauela, ondino aurre proiektu bat dala zer publikoen aurkeztu dana, eta lege horren tramitazioa uste dugu urte amaierarako edo datorren urte hasierarako izango dela. Eta horretan gu fidelak izango gara, guk sinatutako akordio horri fidelak, eta uste dute euskarak ukingo dabela, berai dagokion leku ez. Hau oso lotute dator aurretik esandako guztiziaz. Hezkuntza oso lotute dau komunikabideekin, bai hezkuntza bera bakarrik ezin daudan hain. Gure gaztiek euskaldun du gure baduz, eta gure badu euskaldun aktiboek izen daitezan, lotute joan bidabie bai hezkuntzak, komunikabideek, entretenimenduek, guzti hori osotasun bada. Eleaniztasuna hitz egiten da zirriborroan, zelan definituko zenukete eleanistasun hori? Eleaniztasuna da guk gaitasuna eukitie printzipioz hiru hizkuntzatan komunikatzeko, komuniketako, bai euskeraz, bai gazteleraz, bai inglesez eta albalitz frantzesez bai. Baina beti be ez da astu bihar hemen hizkuntza gitxitu badauela eta hizkuntza hori euskeria da. Eta orduen eleaniztasuna izango da, helburue, baina beti be arreta berezi bat edo indar berezi bat eukin biherko dau euskeriek hori dalako gure hizkuntza eta hizkuntza gutxitu edalako, baina bai gure dugune da, gure gaztiek eskolatik urteten da bienien, hiru hizkuntza horretan komuniketako gaitasune eukitia. Iruretan baina, eta bat ez euskaraz maila beria. Euskara ardatz izango duen eredua enean hori da. Gure proposamena da, eta holan dauz sinatute bai, eskola guztizek eukinbiko dabie euren hizkuntz proiektue. Eta helburua izango da, 16 urteaz, eskola amaitzen da bienien geure gaztiek, Europako estandarreko B2 maila hori eukitia. Eta horretarako legiek albidetu biko dau, eta lagundu eta bultzatu biko dau, hori posible izan daiten, ze badakigu, ez dala bardine, B2 eukitie abaltzizketan, umetatik badekina, edo barakaldon. Eta orduen, txetik euskerien ez dakarrien horrei, gehiago lagundu biko jaki. Eta hori, lehien jasota egon biko dau. Euskararen alor horretan konkrezio falta dagoela kritikatu dute hezkuntza eragileek. Zuek ados zaudete, erabiltzen ari diren terminoekin, eroso zaudete? Guk, esan bezala, ondino, gauzai euren neurriz emon bierzak, ondino aurre proiektua da.
eta bai gauza batzuk zehaztu behar diez hobeto, eta hori da, hemendik aurrerako lana, zuzenketak egiten dienien eta hori ja zehazten joeten dago badeku hezkuntza lan talde oso on bat, eta horretan dabil. Hau da, entzuketa fase publikoa daue bai, eta esate baterako oso interesgarri die, pasan hastien kontseiluko beste hezkuntza eta euskalgintzako beste eragile batzuekin batera aurkezturiko proposamenak oso interesgarri die eta oso aintzakotzat hartzekoek. Eta hori da momentu, zer oinarri orokorretatik beste jauzi bat eiteko ja zer zehatzietara. Eta hori bai gure konpromiso oso da, eta nik uste dut inok ez da bela hori zalantzan ipiniko gu fidelak izango garela sinaturiko eta lorturiko akordio horrekin. Dena den, aipatu izan duzu, ez? Euskararen erronka ez dagoela soilik hezkuntzan aratago doan afera badelako, eta erabileran dago orain erronka nagusinetakoa. Zer da, engertatzen ari dena? Etxien gaztie deko guzenak etxe bueltan behitzie baino ez dau. Eta ja datu zehetzetara joanezkero, lehenko oinama bostegun UEMako ordezkarizek agerraldi bat azterketa bat, egin eurek eginiko azterketa bat orkestu abiet legebiltzarrien, eta gertatzen da biena, nire itziz, ez dakit jolako ez gure tremendista izan gure, baina tragedizia bada. Zeuren datuen arabera, udalerri euskaldunetan guretzako idealak esan udalerrizetan, Ondarru, Elgeta, Motriku, olako udalerrizetan, ikusten da, lehen hezkuntzako umiek gizien ikusten da bien telebistakatie klan telebista dela. Eta bikoitza da ikusleen kopurue zerekiko, ETV3-ekiko. Zer gertatzen da? Aztertu biko gunke, ume horrek ez teki inungo arazorik euskeraz ikusteko, ez da jakintza falta, esan digun txiai edo eskuntzei leporatu altzeakon kontu bat. Kikamunarrizek oso ondo saltzen da, osaten da, eskuntzak emon dau, emon bierreku, emon dino emon leike gehiago ez, baina emon leike onaino. Hortik aurrerako ja beste esparru batzu dira, izi aldize eta ikusentzunezkoek. Zer pasetan da, gazte horrekin, hori sinema euskarasekoek erabiltzen da bien metafora, oso polite da, eta da Tomate Orlandoren metafora. Eta da, zuk ume bat doitzen baduzu Tomate Orlando jaten, ume horrek ez da jangureko eta hori ikusten du etxietan etxeko tomaterik. Naiz eta hobie bertako izen, baina zapore eta testura horri ez da hobitute. Eta zer pasetan da, hain da eskaintza handize dauena gazteleraz, eta euskeraz hain murritze da, ze ETV3, ez da gain asko aldatu da, baina esan Doraemon, xonarritxua mutu esana, eta holan, buklien ez, denpora guzti ez da, eskaintza handirik ume horrek erakarteko. Askoz behi eskaintza handizago edau gazteleraz. Orduen, ume horrei eskaintzen espotzezu edukirik euskeraz, ume horrek joko dabie erderazkora. Eta oituengo dia horretara, eta ja, belaunaldi galdu bat izango dela, esan leikez, gero gatzi izango da, ume horrek gazte egiten dienien, euskerazko, gana ez diogultauko euskeraz, ze momentuz bintzet ez da fikzinorik, nahikorik euskeraz ikusteko plataformetan, asteburu baten ikusi zenkez euskeraz dauzen danak. Orduen, bada nik uste oso kontu herri bezala oso kontu estrategikoe da ikusentzunezkoe, ze gaur egun kultura ikusentzunezkoe die. Gaur egun hizkuntza ikusentzunezkoen bitartez transmititzen da neurri handi baten. Etxien, da hori, engenke hariketie, zemat ordu egiten dugu zen gure semalabakin berbetan, eta zemat ordu egiten dabi zeure pantalla baten aurrien. Oso desoreka handize dau. Orduen, gure badugu hizkuntza bat, kultura bat, balixo batzu, mundu ikuskera bat transmitidu, ikusentzunezkoek, giltzarri die eta oso estrategikoek. Eta ez dakit, herri honetan ondino horreaz jabetute dauzen agintarizek. Eta nola egindakioke aurre egoera honi, ikusentzunezko plataformetan euskarazko kuotak esarriz, ez aterako izan daiteke irtenbide bat, nola ikusten duzu? Hori kuotena da, azkenien resistentzia kontua da, eta plataformetan zeo zer euskaraz eskaintzeko, euskarazko produktuek egon behar diez, eta plataformentzako igual behar bada ez da interesgarri zegoen. Behitu behar duene da, zema diru inbertitzen dan hemen euskarazko zinema gintzan.
Eta kopuruetara begitute, ikusten du hemen urtien Eusko Jaurlaritzak 2.300.000 euro gaztetan da bezala. Kataluniak 18 milioi. Eta esango, beste realidade bada, gehiago die beste bai, baina Andaluziak geure kopuru bera gaztetan dau. Valentziak 5 milioi gehiago. Hemen ez badau finantziaziorik, hemen ez da ongo euskerazko edukirik. Oso entzunaben mai inguru baten Koldo Almandoz, eta oso ondo azaltzea benez, berak egin dau euskera zein dan azken serie bat ETB-en, Ondarraleak, eta egin daue bai intimidat serieko zuzendarietako bat izen da. Bizetan produktora bera da, euskal produktora bada. Serie bizek, eta bera konparau egiten, zataben, Ondarraleak egiten, agertzen diezan kotxiek, gure kotxie die, agertzen dan umiek, gure ez da ginoren semie da, lagunai eskatu dutzeu, itxasontzi, dana oso modu prekari zuen. Intimidad eiteko, gaztau da, bierdan dirue. Hizkuntza da arazue, ez, intimidad egin alzan oso euskeraz goiti bera, oso modu naturalien, ganea kontetan dau, historia universal bat, geure realidadetik, geure lekuetatik, egin alzan oso ondo euskeraz. Dirurik badau horieteko? Egon badau. Inbertitzen da horretan? Ez. Eta orden, inbertitzen ez da, eta danok ikusi dugu oso posik intimidat. Eta, seguruan ez intimidat, euskeraz izen bazan be, oso posik ikusiko ginule. Eta bada modua be, gure burue mundua erakusteko, bai. Badau politika sendorik horretarako? Ba ez, ez dau. Eta bier bada, diru publikoaz, igual ezin leke kompetentziarik olako plataforma, mundu mailako plataforma handi batekin. Bai, alegintxo bat egin lik. Eta esate baterako, azken datu, azken hilietan, euskeraz emitidu diezan pelikulak ETB-en, zor ETB-ek deko oso papel importantia, 0. Erderaz, 150. Orduen, desoreka hain da haundize, ja ez dino maia berien egotia, ja ez da gehiago hori emoten da, ameskerizia bat dela, baina desoreka itzela da. Eta hor dau, ez daudelako benetako apostu bat horretako. Orduen gure gaztiek zelan ikusiko da, entretenimendue fikzio euskeraz eskaintzen ez bada. Eta, bitu, ETB-en alde esango gauzatxo bat. Bai pasau jata, gauza bat urtietan pasau ez jatana, aurreko kanpoen ibilinaz, baina aurreko aste baten, etxien 5 bizi gara, eta 3 gazte, ustot, 3 egun jarraizen ETB bat ikusten egon ginen. Ba, osalako entretenimendu programa, hau naufragoak, beste hori zukalda, nolako neskalagun etopetako, bueno, dana alakue. Eta hor da zegu, harritu nintzen zanaben, zenbat egun jarraitzen ETB ikusten. Bai uste dut entretenimenduen arruen badabizela apostu bat egin. Eta nik uste dut horrek denporiaz bai ukingo dabela beren emaitza. Zen nik uste dut asko bizi izen garela, ETB batek aldendu egia den euskal publiko, esan dugu. Eta guk lepu emonguntzen ETB batiz, ezaben ezer eskaintzen. Eskaintzen hasi danien, hasi gara bueltetan nik uste dut. Eta nik uste dut nino asko emoteko dekola. Eta alde horretatik nik hori, beren balizu emonen bitzen, uste dut hori oso ondo dagoela. Eta dinot, hor emaitza hori, on hori egon bada, segaitik ez fikzioen. Goazen, arrakasta hitzela izen da, gure gaztiek dinot, etxietan parikoetan batzen ziren pizza jateko eta hori ikusteko, jentik erantzuten dau, eskaintzen danien jentik ikusten dau. Eta lortu bidana da, jente hori mantentzie epe luzien, eta horretarako ez da besterik. Edukinek euskeraz eskainin bidea, eta horretarako finantziazio bida. Ekoizpen propio ez gain, azpitituluekin edo eta bikoizketekin hori ere oreka hori mantentzea lortu daiteke? Bitu, azpitituloera batetik legez izen bida, hor ez dago ez da baidarik. Legez irizgarritasun legeen gaitik dana azpititulaute egon behar da. Gainera, gaur egun dauzen hizkuntzaren teknologiekin egimen artifiziala, nahiko merke, harine eta kalidadeko da. Orduenik hori eztabaidatik edo ekuaziotik kanpo itxiko nuke, ze hori da bai ala bai bete berdan kontu bat. Bikoizketan bai nik uste dute indartu bidala, ze guk herri txiki gara eta guk eta
realidade printzipioa haitik badakigu, ezin dugule, naiz eta diru gehiago inbertidu fikzioen, ezin dugule konpetidu mundu mailako produzioekin hori holantzi da. Orduen, bikoizketa beste bide bada, baina bikoizketa da, oso peluzera zaindu bierdan lan bat. Zer pasau izin da, azkenengo urtietan, goratzen dut, etorri zirela parlamenturo indala 3-4 urte, euren egoera azbarraiteko, eta ez euskuen bila profesionalak, bi bakarri geratzen ziren. Beste danak, taberna baten lanien, edo beste dozein lanetan. Bikoizketa ona izeteko, zu bierdozu aktore asko. Bierdozu, ibilbide luziedekon, inbertsio bat bierda, eta oso epe luzera. Eta egondan kapital edo ondare hori, azkenengo urtietan, galdu egin da, guztiz, galdu, zapuztu egin da. Orduen da, apur bat, utzetik hasi behar dugu, eta hori indartu. Eta gana esan bezala, gehiago produzidu da jatorrizko bertsioen euskeraz, baina bada egize, ezin dugule konpetidu orduen, beste bide bada, eta gero topauko gara Tomate Orlandoren problema horrekin. Oitu egin beharko dugu, bikoizketa euskera zentzuten ze, urtietan gaztelera zentzuten ibili gara, gero oitu egin gara beste ahots batzuetara, eta hori bada oso epe luzera egin beharreko lan bat. Euskaraz ari garela, beste erpinetako bat da lanean, administrazio publikoan euskarak izan beharko lukeen edo duen tokia, izan ere azken aldian berriro ere ikusi dugu ez, nola epaitegietatik egiten den hizkuntza politika hori, salaketa batzuk tarteko, baina epaitegiek ebazten dutela euskara eskakizun jakin bat diskriminatzailea izan daitekela, zer iruditzen zaizu gertatzen ari den guztia? Hori beste eskandalu bada, epaitegiekin bidabiena da legia bete. Ez da hor, ezin dago epaile batek beren iritzi personala edo irizpide personala legera eruen. Legia oso argitze da, eta hori holan bete behar bada. Eta nik uste otor, ez dagoela, ez da baidarik. Ezin gaitu eruen, ez dakit, 30 urte atzera denporan. Hori irizpide oso garbize da, eta da, legia argitze da, legia bete. Badeku lege bat, lege zaharra da, bada egize, eta igual barriztu beharko litzekena, baina legia argize da zentzu horretan. 15 urteko EPEA jarri dute Euskalgintzaren Kontseiluak elak eta labek, administrazio publikoa guztiz euskalduntzeko bide eta prozesu horretan nola baloratzen duzu? Guztiz lotute dau hezkuntza legiaz. Hezkuntza legiek esaten badau 16 urteen bueltan, 16 urte barru, oin ume diesenak, jaixo barri dienak 16 urte barru, danak hezkuntza sistematik urten biherko dabie bebirekin. Orduen, belaunaldi hori betetan bada, hezkuntza legie holan betetan bada, ez da egongo inongo arazorik administrazioa euskalduntzen joeteko. Persona batek 16 urterekin ja eskuratu leke administrazio publikoen lanpostu bat. Belaunaldi aldaketa bat dabil momentu honetan, jente asko jubilauko da, lanpostu berri horretan argi eukinje zein dan helburue eta argi eukinje eta oinartino, hau da, hezkuntza lege barri honekin bermatutu da, baina hezkuntza lege oindekun hezkuntza lege epe sortu dauz euskaldunek. Orduen nik uste dut ez dauela gaur egun 30 urtetik berako persona bat eta euskeraz ez dakizena oso despistautu ibili dalako edo ia motibo ideologiko politiko bat dekolako. Orduen, hemen lehenetzi didana da geure dekun eskubideye administrazioen euskaraz atenditzeko, gu atenditzeko. Ez da eskubide, ez da hanbertan lan egiteko eskubide da, atentzio hori euskaraz jasoteko. Orduen ikuste dut oso egingarri izen leikela 15 urteen bueltan euskal berenetako borondateri bada. Oso egingarri da eta oso modu nik uste gainera nahiko naturalien, ez? Danok ipini biko gero aldetik, alegin baten beharko dugu, uste danok egin izen dugule, gure bizizien zier, eta baina uste guztiz egingarriz eta guztiz mesedegarriz izango dela. Euskarak Euskal Herritik kanpo ere badu bere lekua, eta horren adibide izan da, azken asteotan ospatu den Argentinako Euskal Aste hori, hamarkada luzeak danamatzatela hori ere ospatzen, ez? Eta bertan diaspora Euskal Etxeek duten papera ere ezinbestekoa, nola baloratzen duzu, bertan izan zarelako, zer modu joan da? Badi urte batzuk joeten azela Euskal Estera, baina ondino be, harritu itenaz, zelan izen lehiken, ez da hemendik ez da izemat, 1000 kilometrora, persona batzuk igual egun da Euskal Herriz zapaldu ez da bienak, euskera zeitie eta euskera zondo eitie.
itzela da horredeko balixue eta oso benetan eskertzekue eta eredugarrize da. Gero pasetan dira olako txoke kulturalak, Euskal Aste honetan esate baterako pasabiatan badau familia bat, Patagonian, eta ni betik oso politi izen zen neskato batekio, 6 hilebetekue, eta jaixo zanien beren amak idatzi izten. Bitu, jaixo da Patagoniako lehen Euskaldun zarra. Bere Euskaldun barrize da, eta euskeraz oso ondo egiten dau, eta iritsi notzen oso politez, zelako zera. Eta beren gizona jatorri, ez da jatorri euskalduneko, italiano da izetez familizia, ez? Baina badabil euskeraz ikesten, da ganera ez teko lotzarik eta oso ondo. Eta lehen guen eurekin egon nintzen da, Andriak ez hausten, zaio gizona izotzen, zaio esan jasuneri nire ez haustezune. Eta, tipu eguen oso txokaute edo, bertan Euskal Jaizien egon zan Euskal Herriko dantza talde bat. Eta bera belarri zipina ben. Eta entzua bezan danak erderaz bertan. Eta orduen berak, ezi ebaien daitu, ez? Eta zantzen, ongi etorri Euskal Herrire, ez? Holanda Euskal Herrizia zoritxarrez, gaztien artien, segun zelekuteko diesan, euskeraz, ez daiten, eta bera ikusite, Argentinian bertan, Patagonian, Andria Euskaldun eukela, etxakun buruen kabitzen, eta hori da kontraste hori, han bizi dana. Eta diasporaz ari garela ere, eta Euskal Herriak mundu zabalarekin dituen zubi horiek aipatzen ari garela ere, aipatzekoa duela gutxi Durango eta Montevideoren arteko itun bat ere sinatu dutela, Euskal Herriak Uruguairekin duen zubi eta lotura horiek indartuta, zer iruditzen zaizu, zer lotzen gaitu? Oso politi izen zan, ze ibili ginen gu pandemia horretik gestino horretan hori ekimen hori sortu zan Euskal Etxe batetik, Montevideoko Euskal Herria Euskal Etxetik, eta gero pandemiak apur bat bertan bera, atzeratu hilabenez, kontu da Bruno Maurizio Zabala Durangarra zala, eta bera izen zala Montevideo hiriko fundatzaileetako bat, eta handau estatua bat, euredekie kale bat edo biribilgune bat deitzen dana Durango, eta Durango ondeku guk Montevideo izeneko kale bat, eta ni eta nire belaunaldiko asko han jaixo ginen, orduen badeko oso lotura emozionala. Eta, hori da oinarrize esan daigun, baina eindan zenidetze horrek lagundu dau eta lagunduko dau, zubigintza lan horretan lan iteko ez. Euren esperientzietatik guk ikesteko, eta eurepe gure esperientzietatik eta arlo askotan gizarte arluen, kultura arluen, ona eurek etorri zien, eta ezetu abiesan hemen Euskal Herri bat ez beduran galdeko proiektuek, baina baite Mondragoiko kooperatibak ezetu abiesan, Azpitiko Dinamo, eta esan oso pozik ikusi abiesan proiektuekin. Oin, bueltako viaje tokoko da, eta Durangoko ordezkarize, joanbiko da bien Montevideora, eta hanbe badau zer asko ikesteko, asko ikusteko, eta gero maila humanoen oso polite da, hartu emona eitie, bertako gentiaz, oso polite da. Gero zera Pepe Mujika bebilduzkun bideo bat, hori ospatzeko, eta oso borobile izen zen. Durango nein zen jai bat horretarako, publikoa izabaldute, eta nik pentsona, azte egun buruzuri baten izen zen, da pentsona, 50 lagun batzen bagara posik. Eta San Agustin aretu, da berron da 50 lagunentzako usteo leku edekola, goraino, leporaino beteta egon zen, jente oso posik eta oso esperientzia politia eta aberazgarri izen da. Jason Agirre, Bilduren Legebiltzarkidea.